ikerketa ikergazte eta ekitaldi interesgarria, ezinbestekoa. Eta nagusietatik posa eta paserantiarekin etorri da Irundera, eta bat gatoz, eta Konbentziko Unibertsitatearekin gatoz helburuekin eta bekinekin. Unibertsitateak bere misio eta baloretan bertan jasota dauka Unibertsitate Euskaldun izaera. Eta bere horregatik, bere eguneroko jarduera guztietan hori garatzea izan du. Horregatik, Unibertsitatean hezkuntza eta ikerketa arloan euskararen erabilera bultzatzeaz gain, ikasketa mailako proiektuak ere euskaraz egiteko sustapen ekimenak burutzen ditu. Dena den gure ustez, ikerketa euskaraz bultzatzeko ez da nahikoa unibertsitate barruan hortaz saiatzea. Ikasle, doktore, gure ikerketa artean. Gure ezagutza berria gizarte osoan bideratu behar dugu. Eta horretara, eta bertan enpresetara, erakundeetara eta noski akademiara ere, era normalioa eta era normalizatuan iritsi beharko dugu. Modu honetan, Unibertsitateak euskararen aldeko apustu garbia eta sendo egiten jarraitu du.